Bilduma berri bat aurkeztera gatoz, Josu eta biok, Marimatrakak izena du. Marimatrakak hauek dira, Noa eta Lea. Neskato bizi-biziak eta beti arriskuak hartzen dabiltzatenak. Ana, utzi alde grafiko honetzako, nik esan behar nun zeintzan zen. Barkatu. Bueno, hori, oso matrakak dira eta orduan eroriko dira, istripuak izango dituzte, baina beti ere barre egiteko istripuak. Bueno, eta grafikoki, esango dut, grafikoki oso bariatua dela. Marrazkiak agertzen dira siluetan beraiek bakarrik, ilustrazioetan, ilustrazioak horri alde batekuk, ilustrazioak bi horri aldetakuk, horrela. Eta grafikoki modu desberdin askotara agertzen dira. Nik uste agertzeko moduei beraiekin ondo doala, komiki gisa agertzen ja baita ere, orduan aldatzen joten da, pixka dinamismo emanez eta beraiek diren bezala neska dinamiko batzuk.